Kaixo, ni Aitziber Urzelai naiz, Bihotz Gaztea ikastolako aurrezkuntzako ikasketa burua, eta beste bidankidekin batera aurkeztuko dugun gaiaren izena aurrezkuntzako paradigma aldaketa da. Proiektu honen ardatz nagusia da, konfiantza izan behar dugula haurrek dauzkaten berezko gaitasunetan, ezta? Eta nondik etorri da hausnarketa sakon hau? Ikastolen elkartean badaramatzate ja urte asko haurrezkuntzako metodologian iturri desberdinak hausnartzen, begiratzen, bizitak egiten, eta ikastolen elkartetik proiektu orokor bat sortu egin da. Proiektu orokor horretatik, Bihotz Gaztea ikastolak bere marko pedagogikoa egin behar du, gure komunitatearen ezaugarritara moldatuta, ezta? Orduan, guk sortu dugun proiektua deitzen da 06 proiektua. Izenak garrantzia handia dauka, ze 06 proiektu horretan izenak esaten duen bezala, 0 urtetik 6 urtetara dauden ikasleak haurrak hartu nahi ditugu. Etapari garrantzia emon nahi diogu. Egun horretan, aurkeztuko ditugun ildo nagusienak edo, paradigma aldaketa honen ildo nagusienak, alde batetik da helduaren papera, heldua esaten dugunen hezitzailearen papera erabat aldatzen da, gure esku hartzea geletan aldatu behar dugu, berrikasi behar ditugu beste era batzuk, ikaslea aurra ikusteko modua bebai desberdina izango da, eta horretarako lagunduko diguna espazioak dira, ezta? Espazioetan berrantolaketa bat egongo da, eta orain espazioa egokituko da ikasleengan, ezta? Ikasleentzako antolatuta egongo dira. Horiek dira gehien bat garatuko ditugun 3 ideiak.